Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongitorriak egunez egun Iruin herriko hotsak eta zaratak saiora. Abenduak 5 dugu gaurkoa errege magoen eguna eta gaurkoan elkarrizketa bat izango dugu. Landare elkarteko produktu organikoen kontsumitzaileen elkarteko lehendakaria izango dugu, Aitzol Mendiola, eta berak kontatuko digu zer den elkartea, zer egiten den eta beste kontu interesgarriak horren inguruan. Betiko edukiekin jarraituko dugu eta amaieran kiriketan atzo ere emititu genuen, baina gaurko eguna horren ingurukoa denez, errege magoen postariak, dromedarioak eta ere beste egunean Iruñetik egondako Italiako abanderatuen ikuskizuna emitituko dugu. Beraz, has gaitezen beti bezala lehendabizikoz efemerideekin. Goazen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1923 urtean San Franciscon, Kalifornian, Golden Gate izeneko itsasartean izen bereko zubi famatua eraikitzen hasi ziren. 21. mendean 2005. urtean Estatu Batuetan Michael E. Brown, Chad Trujillo eta David Lincoln Rabinovich astronomoek Eris izeneko planeta aurkitu zuten, eguzki sistemako 10. Egin dezagun aurrera gaurko lerroburu nagusiak aztertu Zaitziber iturriaren eskutik. Arratsaldeon nainoa, zer moduz, hauxe dira gaurko egunak utzizkigun lerroburuak. Eta urtarriaren 5. egunak utzizkigun albestekin hasteko Xilema Fundazioak 16. abade saria jaso du aurrei nerabei eta familiei ematen duten arreta eta babesagatik. Iruñeko alkateorde Patricia Peralesik eman dio saria fundazioko zuzendari Idoia Urzakuri. Eta eguneko egoitzen prezioa jaitsi dute Nafarroan, zahar gehiago hartzeko egun osoko tarifa eren bat merkeago izango da, eta egun erdiko sortu dute. Eguneko 58 gehiago dira menpekotasuneko laguntzen jasotzaileak. Eta politikan aldaketarekin leialaritzeko eskatu dio Ezkerrak laukoari 2018ko erronkei eta une politikoei buruzko txosten onartu zen Ezkerrak pasaren abenduaren 15 eta handian sokakoako aurkeztu zuten atzo Marisela Simonek. Aurrera egin izan besteekin, Altsasuko auziaren berri Euskal Herrian nazio hartan zabaltzeko erakusketa bat prestatu dute. Altsasu eskubideak eta askatasun demokratikoak diokoak izenburupean. Gogoratu 2018ko urte honetako apirilaren 17 hasiko dela hirugarren epaiketa. Eta hiru erregen kabalgatak bere ibilbidearen hasiera aldatuko du. Gaur arratsaldeko 5 egingo dio ongi Joseba Zurun alkateak udaletxean bertan kabalgataren aurretik. Joxan Agirre idazle gipuzkoarrak Golbiten ikasle izeneko liburua kaleratu du Xaloan izan da liburuaren aurkezpena egin. Eta berritxarrak tele Nafarrak infutur izeneko bideko datak iragarri ditu. Asia, Australia eta Europa bisitatuko dituzte urtarrila eta maiatzak bitarte. Eta albisteekin bukatzeko azken torrena talde berakamaren lana ere aurkeztu dute 3 mutil gazteek Xaloa telebistan. Egunero bezala eman diezaiegun begirada bat gaurko egunkarietako azalei eta Diario Navarra egunkariarekin hasiko gara. Goikaldean lerroburu nagusian Nafarroan urteko 9.000 izurde izatzen dira. Alboan euria eta elurre asteburuan Nafarroan. Azaleko argazkian eskolartekoan parte hartutako bi talde femenino ikus daitezke eta lerroburua honako hau da. Eskolartekoa finalistak ditu dagoeneko. Bekaldean 2 berri daude. Lehendabizikoan Nafarroako errege magoen desfile guztien gida. Eta azkenik erregaien prezioa maksimoetan 2015 urtetik. Diario de Noticias egunkarian. Goikaldean lerroburu nagusian 2015 urtetik Nafarroan behar bereziak dituzten 4.185 pertsona gehiagori atenditu zaie. Ondoan horiz nabarmenduta euria egiteko arriskua errege magoen desfileetan.
Alboan eskuinaldean munduko foro sozialaren arabera etaren behin betiko amaiera uda baino lehen emango da. Azaleko argazkian eskolarteko mutilen talde finalistak ageri dira. Titular honek laguntzen du irudia. Eskolartekoak finalistak ditu jada. Azkenik bekaldean beste 3 berri edo beste 3 eduki daude. Lehendabizikoan Esparzak hitzarmenaren akordioa mespretxatzen du UPNek urteetan zehar behar baino ordainketa handiagoak jaso eta gero. Bigarrenean Intel konpainiako prozesadoreen akatsak mugikorretan eragiten dute ere. Eta azkenik polizia bat zauritua Iruñako eraikin bat uztarazten saiatzerakoan sute bat dela eta. Gara egunkarian, Goikaldean Somalia ahaztutako gudua. Azpian lerroburu nagusian Etxeberriaren askapenarekin bukatu da 1888ko mendekua. Azaleko argazkian erreferentzia egiten zaio lerroburu honi eta Josean Etxeberriaren ongietorria Oiartzunen ikusten da. Ondoan etaren desmobilizazioa uda horretik gerta daiteke. Horren azpian eskuinaldean jarraituz, Auzitegi Gorenak Junkerasen askatasunari buruz erabakiko du gaur. Oraindik berago berri hau ageri da. Arrastoek Barzena Urrunaga urtegitik gertu kokatzen dute. Azkenik bekaldean honako hau da titularra. Lakuak 15 milioi euro ordaindu ditu Kafaren akzioen 1,24a Kutxabanki erosteko. Berrian, Goikaldean Azaleko lehendabiziko argazkian errail berria industria errotzeko. Bekaldean bigarren irudia daukagu, hor Josean Etxebarria euskal preso ohia ikus daiteke eta bere hitzak agertzen dira. Preso zaudenean oso mingarria da entzutea mobilizazioek ez dutela ezertarako balio. Lerroburu nagusian, Nafarroak eguneko zentroak haren bat merkatu ditu adineko jende gehiago jasotzeko. Eta ondoan beste 2 berri ditugu. Etaren desmobilizazioa uda horretik espero du foro sozial iraunkorrak. Behan, Junkerasek elkarrizketa eskatu du Gorenean auzi saioan. Beti bezala Euskal Herria Irratiko webgunearekin amaituko dugu. Goikaldean ezkerraldean Xabierraldi Kanadarra. Xabierko San Franciskorena eizen beso ustelgabea Kanadara eraman dute. Beherago, 2017an langabezia 10,67 jeitsi da Nafarroan. Ikus dezagun orain gaurko eta asteburu honetako agenda. Gaur eta igandera arte goizeko 11etatik ordu 2etara eta arratsaldeko 5etatik arratsaldeko 8etara Iruñako Gaztelu plazan Egu Berrietako feria eskainiko da. Gaur ere eta igandera arte Baluarte jauregian jaiotzak baluartean erakusketa ikusteko aukera izango da, sarrera 5 euro. Gaur arratsaldeko 4etan Iruñako Magdalenako zubitik errekemagoak aterako dira bere urtero egiten duten desfilean. Geroxeago arratsaldeko 6etan gaur Garzia Ximenez kalean txokolatea eskainiko da, txokolatada. Oraindik beranduago gaur arratsaldeko 8:30 Zentral Kafe antzokian Bon Jovi kontzertua ikusteko aukera izango da. Tributo bat izango da Bon Joviri eta sarrera 12 euro balio du. Azkenik igandean arratsaldeko 7 Gaiarre antzokian urte berriko kontzertu handia emango da. Sarrera 52 euro. Goizeko lehen orduetan hego-mendebaldeko haizean nagusitu da eta tenperatura epelak izan ditugu. Egunak aurrera egin ala mendebaldetik lainotzak ilunak iritsiko zaizkigu, haizeak mendebal ipar-mendebaldera egingo du eta euritara joko du. Arratsaldeko lehen ordutarako Euskal Herri osora hedatuko da euria.
Frontea iristearekin temperatura behera egingo du eta azken orduetan elurra botako du 900.000 metro inguruan. Larun batean temperatura maksimoak 5-10 gradu artekoak izango dira. Negu giro izango dugu eta euria erruz egiten jarraituko du, bereziki Kantauri isurialdearen ekialdean. Gainera elur kota 600-800 metro inguruan egongo da eta ez da baztertzen tarteka trumoiak jo eta kazkabarra egitea. Ipar mendebaldeko haizea ibiliko da Zakar Xamar kostaldean eta Ebro ibarrean. Igandean ere euria eta euria. Temperaturan ez da gorabehera handirik izango eta ipar mendebaldeko haizea ibiliko da iluntzera arte. Elurkota 600-800 metro inguruan egongo da goizaldean, baina gero igo egingo da. Gauean 1000 metro inguruan egongo da. Euria bazter guztietan egingo du eta berriro ere erruz egin dezake batez ere Kantauri isurialdean. Hamasei eta 30 urte bitarteko gazteei zuzenduta 2018ko otsailetik ekainera jatetxe eta tabernetan lan egiteko ikastaro kurtso bat antolatu da. Xehetasun guztiak udalaren webgunean. Kirol jarduerak egiteko inskribitzeko aukera irekita dagoeneko. Ikastaroak otsailean hasi eta maiatzean bukatuko dira eta adin guztientzako ekintzak eskaintzen dira. Iruñako udalak estatuko 50 probintzien hiriburuen arteko 3. webgune eskuragarriena dauka. Pasaden urtean 7. izan zen. Iruñako udalak 128.000 euroko diru laguntzak eman ditu kirol amateurreko 35 talde elkarte klub eta sozietateen ekimenak sustatzeko. Udalak aurten 78.808 euro emango ditu gizarteratze edo lanean hasteko prozesuan dauden pertsonek heziketa pertsonalizatua jaso ahal izateko ekintza ezberdinetan. Eta azkenik urtarrilaren 8an astelena otsailetik maiatzera Iruñako Zibibox ezberdinetan ikastaroak eta bisita gidatuak egiteko inskripzio epea irekiko da. 5.696 plaza izango dira. Adimen desgaitasun duten pertsonekin lan egiteko 2 langile behar dira, ikasketa maila erizain laguntzailea, giza hezitzailea edo baliokidea, lantokia Iruñan kurrikuluna bidali, saldaia abildua domusbi.es helbidera. Industri teknikaria behar da Euskal Herria, Errioxan, Nafarroa eta Aragoien lan egiteko, ordutegia goizeko 9:00 ordubitara eta arratsaldez 3:00 6:00. Soldata 1.100 euro hilean soldata gordina. Interesatuak bidali kurrikulunak aberriz beitia abildua ingein.es helbidera. Arakin lanpostua lanaldi osorako ordutegi jarraian lantokia uharten interesatuak bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Hotz teknikaria behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldeko txandan aritzeko. Lantokia uharten ikasketak hotz industria teknikaria, klimatizazioa edo haize egokituan aditua. Interesatua bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Botikaria behar da lanaldi osorako ordutegia goizeko 10:00 ordubitara eta arratsaldez 5:00 9:00. Lantokia uharten ikasketak farmazian graduatua. Interesatua bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Arraindegi saltzaile langilea behar da lanaldi osorako goizez edo arratsaldeko txandan aritzeko. Lantokia uharten beharrezkoa urte bateko esperientzia. Interesatuak bidali kurrikulunak Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Fibra optika telekomunikazio denda batean saltzailea behar da, lantokia Iruñan, ordutegia goizeko 10:00 arratsaldeko 3:00 eta 4:30 8:00. Kurrikuluna bidali rrhh abildua logikaline.com helbidera. Ilapaintzailea behar da, ikasketa maila, ilapainketa, kosmetika, lanbide heziketa erdi mailakoa. Gutxienez 3 urteko esperientzia, lanaldi partziala, ordutegiak aukeran. Kurrikuluna bidali info@milasastre.com helbidera. Kalefakzio galdaren teknikaria.
Konponketa eta mantenimendu lanetarako lanaldi osorako ordutegia goizeko 8 ordubitara eta arratsaldez 4 6 Iruñaldean. Kurrikuluna bidali calderas@mantenimientosnavarra.com helbidera. Eraikuntza enpresa batek biltegi arduraduna behar du, beharrezkoa da esperientzia ordutegia goizeko 8 ordu bat aterritara eta arratsaldez 3:30 6 Kurrikuluna bidali uarte777@gmail.com helbidera. Txapista behar da Iruñaldean lanaldi osorako goizeko 9 ordu batetara eta arratsaldez 3:30 7 Kurrikuluna bidali victorxxtrem@gmail.com helbidera. Jangelako zerbitzaria behar da zizur txikian ordutegia 12 5 eta astean 2 egunez 8 itxi arte. Kurrikuluna bidali asador@bideabi.com helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera.